Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu cover-up estrategia ekuazioak ebasteko. Hemen ikusten dugu 2x7 berdin 25 ekuazioa. Guk pentsatu behar dugu zerbait ken 7 eman behar dula 25. Zerk ematen du ken 7 25? Ba, 32. 32 ken 7 da 25. Beraz, 2 isa hori izango da 32. Orain, pentsatu behar dugu, 2 bider zerbait da 32. Beraz, zerbait hori ze izango da? Barri dago 2 bider 16 da 32. Zerbait hori hau da isa izango da 16. 2 bider 16 delako 32. Hor gaizki dago, jartzen du 5, baina da isa berdin 16. Bigarren adibidean daukagu 3 bider parentesia isaken 2 parentesia itxi berdin 15. Beraz, pentsatu behar dugu 3 bider zerbait da 15. Beraz, zerbait hori izango da 5. Beraz, isa ken 2 da 5. Orain pentsa dezagun. Zerbait ken 2 da 5. Zerbait hori izango da 7. Beraz, isa berdin 7. Eta bukatu dugu ekuazioa. Adibide honetan daukagu 3 bider 13 ken 2 isa parentesi artean berbi ken 20 berdin 55. Beraz, zerbait ken 20 da 55. Zerbait hori zer da? Ba, 75. 75 ken 20 delako 55. Beraz, 3 bider 13 ken 2 isa berbi dena izango da 75. Pentsa dezagun orain. 3 bider zerbait da 75. Zerbait hori izango da 25. Beraz, 13 ken 2 isa dena berbi da 25. Segi dezagun pentsatzen. Zerbait berbi berdin 25. 5 berbi da 25. Beraz, 13 ken 2 isa kasu horretan da 5. Pentsa dezagun orain. 13 ken zerbait da 5. Zerbait hori izango da 8. 13 ken 8 delako 5. Beraz, 2 isa hori berdin 8. Zerbait bider 2 izango da 8. 2 bider lau da 8, beraz, isa izango da 4 kasu horretan. Daukagu ere adibidea 13 ken 2 isa dela -5, da zerbait berbi delako 25 minus 5 berbi da 25. Ba, kasu beraz, 13 ken zerbait da -5. Beraz, 13 ken 18 da -5. Beraz, 2 isa hori izango da 18. 2 bider zerbait baldin bada 18, 2 bider 9 da 18, beraz, isa izango da 9 ere. Bale? Ba, hau da cover-up estrategiari buruz jakin behar dezutena.